Mauleko ondarearen etxean, klase elebidununtako aurrek beren lujaldeko oroitzapenetan murgiltzeko aukera dute. Eleketa, Siberuako ahozko oroimena izeneko erakusketan, hainbat lekukotasun entzun ditzazkete, hemen adibidez, maskarada edo pastoraletaz. Berdukaitatu hitzak heben. Ados? Lantu dugu pedagogia bat haurrek egokituk, eta bai hortako kontendia bai ezagutzea amini bat hebenko kultura, eta importanta da ezagutzen nola bizigien heben, hori duzu bai transmisioa. Erakusketa hau, Euskal Kultur Erakundeak proposatzen duen zazpigarrena da ahozko ondarearen inguruan. Siberuko 75 lekukok beren bizipenak kondatzen dituzte bideoetan, egiazko altxorrak Teresa Lekunberri etnologoak bildu dituenak besteak beste. Eleketan hasi ginelarik ohartu ginen altxor bat galtzen ari zela, hanbat jende, adinetako jende desagertzen ari zirela. Egia da, bai filmatu dituzten artzain munduko sahajenek eta beren lanian aritzeko manerek eta hunkitu nautela eta beren sinpletasunak. Dans le tango matalasa, au début, on est harsen italak, on iatzia sosunego matalasa, iatzia la fugera. Emazten bizipenari buruz, ere egia da beren abotsa gutxi entzuten dela, eta badutela gauza erraiteko. Esatzen dizugu artien ahal bezain bat kampuna txikitzen. Horaz dutzen hek, ankola jilat, ankola jan aizudutzen, emaztik pintxo weikilan. Erakusketan bestalde, Baionako museotik etorri objektu edo jantzi zonbaitzu, eleketa, Siberuako ahozko oroimenak Mauleko ondarearen etxean eta mediatekan ikusgai azaroaren 4 arte.